aurrera. Tipi tapa. Venga, Dani, hori, venga, hori errikorra. Pasa lekukoa, eta guztiok eskuinera. Venga, Iker behar da, urrutitik etorri da, aurrera. Bizka bat hartu behar dugu, guazen aurrera. Pongo da aurrera eta, urbildu. Arrapatu. Aupa, aldaketa, Ari, pasa bat besteari. Aupa. Martxa hori da, musu bat eta lekukoaren aldaketa. Aurrera, sartu. Eta orain, berriro pizka gora, pakerra goiti baina aurrera. Eta aurrera bizi. Pega maren, segi gurekin. Aupa, aurrera, ondo. Tipi tapa, korrika, haude, eskoraren alde. Apa, zuepai humorea, zuepai giroa jarri duzuela korrika honetan. Azek, guaz korrika, venga! Dantza pizka besoa gora eta aurrera! Baina lasai, opa maren, gaur gogortzatoz, Era pelota ya punto de montar, pildu berrera bizka bat. Hori, furgonetaren martxari. Pildu bat ditugu guztia. Kasu, errepira sartu gara, bortuz. Piazza!